Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Kaixo ikusentzule guztioi eta ongi etorri 28 kanalak prestatu duen urte amaierako saio berezi honetara. Gabon garaia heldu da, Gabon egunak gainean ditugu eta familiek bat egiten dute, elkartu egiten dira egun hauetan. Guk ere horixe egin dugu 28 kanaleko familia, bertan elkartu gara gure lantokiko egongelan, zuekin urtea amaitzeko. Saio berezi hau mimo handiz prestatu dugu, denetarik izango dugu bertan. Urteko albisteen errepasoa, Gabon garai hauetarako errezeta berezia eta herritarren ahotsa ere bertan izango ditugu. Baina ez dugu guzti hauren kontatuko, izan ere atzera ere begiradatxoa bota behar dugu, badakizuen bezala gu herriz herribiltzen gara, Tolosaldea guztitik, eta zuen etxera albiste guztiak helarazten saiatzen gara. Horregatik, albiste garrantzitsuena bilduko ditugu urte honetan gertatu direnak, eta laburpen bat prestatu dugu zuei ere berriz ere erakusteko. Ez da lan erraza izaten artxibotik albiste esanguratsuenak aukeratzea, baina ahalegin berezia egin dugu. Politika ingurukoak, ekonomiaren gainekoak, kirol berriak, festak, denetarik bildu dugu. Eta urtearen hasieran izan ziren albiste esanguratsu horiek hurrengo bideoan bildu ditugu. Ikus ditzagun. Proiektu honekin nahi duguna da jendea animatu, bai tolosarrak eta bai kanpoko jendea, uzturrera igotzeko ibilbide hau probatu dezan. Tamaina egokitu dela Tolosako beharretara, eta bestetik edukiontziak irikita egongo direla. Egongo dira irikita denak eta beti. Tolosaldeako garraio publikoaren aldeko apustua egin zen legealdi pasadan eta oraingo honetan ere apostu horri eutsiko diogu. Memoria plazaren helburua da herritarren parte hartzea sustatzea, guztion artean eraiki behar dugun memorian. Kutxabankek inongo abisurik gabe zizurkilen genuen kutxazain bakarra kendu izanaren aurrean, gure haserrea azaldu nahi dugu. Esizio egitea ohituta gaur nahi omenalditea unkigarria ez da gati hitzik ez da gatola esateko. 176 personentzako eserlekua duten armaila batzuk, kostea izan da gutxi gora bera 150.000 eurokoa. 3 urte pasa ditugu proiektu hau gaezean lantzen eta azkenen iritsi da eguna, gainera liburuaren egunea. Egun borobia. Norbaitek esango bazian nola izango zen ere azkeneko partida, holaxe izango zen, ez? Plaza berritzeko asmoa dakeu arazo txiki bat, proiektua o zuhaitzak inin berdan, o zuhaitzik gabe. ...2017ko martxoaren 19 izango dugu galdeketa burutuko dugun eguna. Auzoko 25 urte bete ditu, eta orduan auzokide batzuk hasi ginen pentsatzen, aitzaki polit ezala, festa txiki bat antolatzeko. Baina horrokeri gutxi, garbi dudalako alkate baten ezaugarri nagusietako bat, apaltasuna eta humiltasuna izan behar dela. Gehien baloratu genuna, bere proiektu guztian, hasieratik bukaeraino aurreikusten zutela auzotarren partaidetza, ez?
Urtarriletik ekainera eskualdean gertatu denaren errepasoa egin dugu. Eta orain kalera joango gara, herritarren hitza entzutera. Gabon garaia da eta egun berezi hauek modu askotara ospatu daitezke. Guk zuek nola ospatzen dituzuen jakin nahi izan dugu. Ikus dezagun herritarrek kontatu digutena. Dagoeneko kalean Gabon usaina nabari da. Txoko guztiak modu batera edo bestera apainduta daude. Guk Gabon garaia nola ospatzen den jakiteko, kamera eta mikrofonoa hartu ditugu eta herritarrei galdetzea pentsatu dugu. Guk Gabonak, familien, bi seme dauzkiu, eta ben Andrekin, da ben umekin, gure etxea etortzen die eta bazkari egiten dugu. Eta gero aparie, ben etxea juten geha, ume txiki dauzkea eta ben etxea juten geha. Egoarri honen da urte be, arkumea izaten da, o antxumea o arkumea izaten da. Aurreti, bakizu, reazpikoa, eta meheiloi batzukin ikititutena, eta langostino batzuk, eta, normal, urtero bardin, porque bestela ez dugu, arkumeare askotan, ez dugu jaten da, oitan arkumea jaten da. Arbolare jartzen dugu, Sagrada Familiare baukeu, eta jartzen dugu, entradan, bai. Eta beake, arbola, eta dena jartzeitue, ben, umen etxetan, bai, ospatzen dugu. Beti ospatzen dugu. Egun konkretu 25 urte zaharra eta hoi, familiarekin, hemen bertan Tolosan, etxe batea edo bestea, baina, familin. Eta gero beste egunetan, oporrak eukitzeiteu eta normalen jutegea, fondo etxea, elurreta eta, horako gauzak itea. Gauza haundik ez, baina, lasai ez. Beti ospatu izan du familin, eta, noski, umek etortzen dianen eta, askenen beste alaitasun badao. Eta, beti olentzero datorrela ez da datorrela baita, emozio handiago sentitzen dugu. Eta, alde hortatik, ilusio handiago ekin hartzen dugu, Bai. Etxen, familiekin da normal. Uztakin, aizpan etxe jauten eta behar hartzeuna. Ez dio ez egitzen jartzen. Guk Gabonak ospatzeitu, 24 ateatzegea kantari, koarrian daula dena batea, eta dirua irabazte dutala, eta gero ekin kastatu. Eta gero oparik ebai jasotzeiteu taula, eta krosak ebai itzeiteu. Hemen 25en, da gero farik eta olare bai. 24en kantatzen ateatzen nahi zerrin, eta gero familikin afaria taula, eta 25en normalen krosen ateatzen naiz, baina aurten ez dakit. Eta gero baten ernioa, ohitura bezala futeko. Eta bazkaria, familikokin daula. Txuleta taula eta langostinok taula bai berezia bezala. Osasun honekin alai pasatzen dio, osasun txarra baldin badaukazu, kosta itxen da. Baina, holan izeten da, pixka kantau eta janda. Da lo. Ez da, beste zeinik hemen. Berezik ez, bakailegoa eta hortik aparte, oile asko kapoik ez dugu azten da, presupuesto handi barik ez da gure boltzilua, ez da presupuesto handi txarako. Batez ere familian biltzen geha, Gabonetan, egun berezi hauetan, familian, ere mazaren familiarekin de bai, eta gustatzen zaigu ospatzea dena batea, afaltzen eta bazkaltzen. Eta gero umekin eta, zenbait gauza, familia batez ere. Saiatzen zea pixkat, pixka berezia egiten eta, prestatzen, bakoitza betxean egiten dugu, bakoitzan etxean egun bat, eta etxekoa prestatzen du janari hobeagoa edo saiatzen zea bereziagoa egiten. Beti izan beti ospatu dugu familian eta ez geha inoa juten eta umeak dira gauza berri bat, berri bat, desberdina, baina azkenean ni txikien nintzenen bezala ospatzen dugu. Biltzen geha eta kasu honetan
umeak daude, eta orduan igual bereziak izaten dira batez ere erreguna edo lentzero, eta igual bereziago izaten dira umeengatik, baina bestela, beti ospatu duen bezala ospatzen dugu, eta hola jarritzen du, hola gustatzen zaigu, bai. Beste urtetan familia elkartuta, baina urtek aurrea pasala, familia bat alde batea, bestea lanen dago Alicanten, bestea ez da kanpoan, eta oain gero eta gutxiago gustatzen zaizkit. Bakoitza berea indezatela eta ez daukat olako ilusioik. Ume txiki zienen bai, baina momentu honetan egia esan nahi nuke pasata balere ere. Ikusi dugu, Gabon egun hauek modu bat edo bestera ospatu daitezke. Baina hala ere denok bat gatozen aspektuetako bat janedanarena da. Festa hauek zer izango lirateke janik eta edanik gabe. Denei gustatzen zaigu bai lankideekin, lagunekin, familia artekoekin, bazkari eta afari oparoak egitea. Baina horretarako noski norbaitek aurrez lan egin behar izaten du. Guk lan hori egiten duenari, sukaldean aritzen denari, laguntzatxo eskainiko diogu saio honetan. Guk ez, horretarako Berrobiko Iriarte Jatetxera joango gara. Bertako sukaldariak gure lankide Amaiarekin prest daude errezeta goxo bat prestatzeko. Ikus dezagun. Hemen agonila Iriarte Jatetxean, eta ikusten duzen bezala nire alboan Felix Belauntzaren daukagu. Azaldi guzu, Felix, zertarako dira osagarri guzti hauek ekarri dituzunak? Kaixo, ekarri garingo dugu konpota bat, eguberritan pentsatzen dugu konpota asko gateala. Daude etxe batzuk urte osoan zer jaten dana, baina ezkenen da eguberretako platera bat tipikoa eta gu nahi izan dugu konpota egin gaina hemen dauzkegun sagarrakin, errezi sagarrakin eta nik uste merezi dula. Ongi iruditzen bat zaizu, hasiko gineke? Aski, venga. Zer egin behar da lehenengo? Venga, a ber, ingo dugu almidor bat, leheno esan duen bezala almidor bat ingo dugu, bale? Almidor egiteko hemen jarri dugu ura, berreun bat ola mililitro urat dago, ura jarri dugu, eta ura egin behar deuna da, azukrekin. Zenbat azukre gutxi gara bera? Hor bota dugu 1 gramo azukre gutxi gara bera. Hemen kantia honentzako 2 sagar, hemen daude pertsona pare bat entzako lehengo dugu. Beste altiken, Javi jungoa, sagarra mozten, aurreatzeko lana. Azalak enduta egin behar da beti ere? Bai, azalak endu eta txikitu ingo dugu. Bai egia esan, sagarra tipo erabili behar dela. Konpota iteko, laben iteko, porque da sagarra gorpuz gehiokin, ez daukain beste ura. Orduan hasiko gaia, almibarra iten, ikustetu ja irakiten hasi alaia. Botako duk, vainilla, kanela, kanela azaltzuk, eta naranja azaloik. Eta bi sagarrakoentzat zenbateko kopuro bota dituzu orain honetan, vainilla eta... Hoi guston arabera da, batzuk esango, nahi gustatzen zait aromatizauta esaten zain bezala, gaukizatela fundamentue. Utzeko edo irakiten, eroi irakiten pixkate okitzako, gogoa botatzen frutu lehorrak, bale? Eta adibidez, agian badago jendea frutu lehorri gabe egiten duena. Bai, ezkenen guston arabera dau. Hau da, esaten bezala, konpota navideña ditzen diguna, zugin leke sagarrakin bakarra. Ina almidar bat, eta sagarra bota. Nere etxen beti inda konpota ardokin. Eta nik uste guk igual gure generazio, gure euskaldarik eta igual aldatu indegula ideoi. Baina leheno konpota bat ardokiz baldin mazauken ezinezkoa zan. Ordu leheno egiten zuten hola, berdin, baina ura bota barren ardoa botatzen zieten. Adibidez zuen kasuan, hemen Iriarte Jatetxe honetan, nola eskintzen diezu zuen bezeroei? Gu iten egin bezala. Eguberritako egiten duzu? Bai. Hemen daure bai gehiago, pikua, datile batzuke bai. Eta honi utzi garti denbora pixkat biguntzen, sagarra azkarrago itealako. Orduan, hau, egiko dugu, 5 minutu pareola, eta gero sagarra botako dugu. Hoi orduan, alde batiken hola uste dugu. Ikusten dugu beste hainbat gauza gozo ere ekarri dituzula txokolatea eta beste hainbat gauza. Zer esmo duzu hauekin? Bai, eguberritan gaude eta orduan turroi egiteko asmoa daukeu. Esan nahi dut,
azkenen mai inguru maia luzatzeko, pues, turroia tipikoa den gauz bat, hori prestatuko dugu. Izan ere, familiek ere aukera aprobetxatzen dute guztiak elkartzeko. Gainerako egunetan ez dira elkartzen urte guztian, eta izan daiteke azken buruko hauen laguntzarekin edo maian hainbat ordu ere pasatzen dituztela hizketan, ez? Bai, noski, azkenen da momentu oso bat izan leike, agradable bat deitzen du bezala, eta hori azken urte guzien hor momentu garratzak izate ere bai, eta gozo puntu horrekin bukatzea, eta edaten eta gozo puntu jaten, nik uste oso atxeini edala. Ezen gehiago eskatu. Hori da, noski. Eta, gu hasiko gara prestatzen, bale? Eta, zein da aurreneko? Ingo deuna da, kazo bat hartu deu, kazo hortan jarriko deu, osagaiak esango izuelen bizi, bale? Azukrea, 200 gramo azukre, 200 gramo ezti, eta 200 gramo almendra. Urra, 50 gramo, eta piñoiak. Orduan ningo deuna da, turroi biguña, bale? Oikoena da izan nahi. Bai, oikoa da, neko oikoa da. Eta, ingo deuna da, almendra hau dau aurretik ja tostatu indeu, guk tostatu indeu ja, laben, eta Javi guain ingo iuna da, dena trituratu ingo deu. Eta gu bitarten jungo gea basea egiten, bale? Daukeu eztia eta azukrea. Bi gauza oso gozo, ez? 0 kalorias. Hurrengo egunean korrika egitera, mentira edo... Hurrengo egunean ja beste egun bat izangoa. Eta zer egin behar dituzu honekin, biak karamelizatu edo? Bai, inbar da, azukrea eztiakin solidifikatu o nehaztu, bale? Eta garrantzitsua da ongi trituratzea, ala puska handiak geratzeak ere bere... Oia guzton arabera da, pusketa ondi uste madu ere bai, adibidez, turroia izatea almendrakin ikusten dena osoik. Guk nola biguñen nahi deun, eta biguñago izatean, ezkenen, segur, baina guk ikusten du tostatu hoi, ze kolorea daukan. Eko txekarri, Javi? Bida, eta maia ikustuzu? Bai. Eta, ezkenen, hau, ezkenen, frutu lehorrak koipetxu, grasa daukate. Ikusten du, grasatxua dela. Bai. Erratiken turroia ere bai, turroi, biguña, eskotan moztutze deunen ikusten du koipea eta ez zaiola. Bai, eskoa beti ere eginuta gero. Hoi da, ezkenen hori dalako, gauz naturala, esan nahi bere grasa daukate. Normalan etxe guztietan egoten da, ez? Turroi hau, etxe gehienetan behintzat? Bai, oso tipikoa da, esan nahi oso tipikoa da. Nehaztuko deu, molde baten jarriko deu, eta turroian basea... Ja pasta geratzen da, ez? Pasta, bida, Bale, ze jarriko deu bitan, Javi? Bai, nitzu ez. Eta orain horra pasata, ozten utzi edo... Bai, ozten utziko deu, eta egi esan, inberdana da, prentxatu, zapaldu, beste karga bat jarri behar diu, uste madeu oztutzen kamaran otzegi, hartzen baldin badu 3 gradu hola, gortu solidifikatu itea. Orduan, geritzegu oso gorra. Orduan behar du, utzi behar dugu prentxatzen karga batekin eta temperatura ambiente. Hoi orduan ja, utziko dugu oztutzen, karga jarriko dut eta oztutzen utziko dugu. Eta nola jartzen duzu karga edo nolako? Jarri duzu, Javi, akutsi. Beti ere ikusle, jakin dezaten? Bai, hori da, noski. Azkenen pixua jarri bartzaio, besteik ez dauke. Da, zerbaitekin, pixua... Puskatzeko ere eskuri duzu, Ez, keba. Azkenen molde bada eta... Bueno. Forma garrantzitsua izaten alda. Noski, bere laukia izan edia eta bai, bere grazia badu ezta. Garraunen, aizkenen, izan lehik ere bai, borobila, baina, beti... Hori beste altiken, konpotaia... Martxan dago, ez? Martxan dago, así que botako deu, errezit sarra, nehaztuko deu... Sagar ondazko alditu zuzuk, etxean? Bai, asko azkeu, bai, egizan, agofada bada. Ez du probetxo aterako diezu. Telefono hartu, ama,
ekarri kaja bat, eta taka, hori da... Orduan ama da zeintzen dituena, baina ez du. Nik eskatu ditizkiot, Ama egitizkio papeleto edo oso ondo soluzionatzea, bai, egia esan. Suerte hau. Konpotaren kasuan ikusten dugu ura desente galdu duela, ez? Hoxe esan barretan. Uda pixka gutako jo, pixka galdu duelako, pixka zagarra egosteko eta horrela. Gero beste gauza esan beste, bai. Bada lekuk zagarra iokitze duela irakiten ordu bete. Nei gu konsideratzen du, azkene bere propietate guzti galtzetxula, eta ez daukera zerratik eno beste denbora irakiten barri. Orduan, gu kaso honetan, oiko dugu 10 minutu, ordula orden bat, irakiten, tapatuta hon lehik ere bai, eta jazta, bale? Hoi jazta, ja utziko dugu gola. Eta ikusten dugu orain, beste zerret ere badu. Hoi da, guain ingo duguna da, txokolatezko turroia, bale? Beste oiko bat. Hau ja, gazte gontzako... Etxeko txikien emintzat guztu. Hoi da, turroia. Eta txokolatezko turroia, oso tipikoa, bai. Txokolatezko turroia ere, lehen esan duen bezala. Honi, azukera ez duan txiko, baina ja kobertura gotako edo. Azken hemen dugu kobertura, 300 gramo kobertura, txokolatezko kobertura. Txokolate beltza, ez? Beltza, bai. Honek izan lehike... 150 marrin bai, hoi izan nikoan. Hor, ez da esakto zeo bat izango, baina pastilla normala ie. Izaleke takotan edo pastillatan. 300 gramo eta hemen dago 200 gramo praline. Urra krema deitzen duguna, guka berosite duguela. Eta orduan hau jabikin gona da, bi osagaiaok. Baino Marian jarriko da. Baino Marian, hemen dago ja urtu, bale? Baino Marian gehien bat, porque ez pegatzeko txokolatea eta... Orduan, bai. Urra krema. Lehenengo txokolate. Vale. Eta hoi turroia txokolatezko dintzeko pasea izangoa. Ez? Orduan, pase horrekin, ingo duguna da, gero ja, osagaiak naztu guztiu. Hemen dago ja... Zerealak ematen dute, eh? Bai, ezkenen die... Zerealak, krujinte modun erabiltzeko. Gu jartzea dugu nahi duna. Hau da, artoa. Bale? Hau da, arroza. Arroz inflau ditzen diuna. Hoi, txugotzeko turrian asko ikustea. Eta hau die berriz pipak, garrapina duta. Pipak azukre puntxurrekin. Atako jo, 3 molde txiki. Bale? 3 molde txiki atako jo. Orduan, hemen hortiken, hor bota duen kantietatiken, 3 molde txiki atako zaizkiu. Orduan, arroza frigitua, arroz inflau ditzen diun hau, botako dugu 10 gramo, hemen diken 30, eta pipak honeko pixu gehixu eukela, 50. Bale? Oie, berdin dio, esan nahi dut, bakutzak batzuk gehiokin nahi du, beste gotxeokin, ez dio garrantzi gehiegi. Importantena da, hoi pasea ondo itea, bale? Kobertura ondo desaindu eta paralelinien bota. Eta Baino Marian bertan hasten dira biak? Bai. Baino Marian gehien baina hasten du, porque bestela txokolatek temperatura zituen erretzea txokolatea asko sufritzeu. Orduan, izan behar du, bero bat izan dedila, baina oso suabea. Uste du, kontatu zaten, erre itola. Bueno, pues, hau izan behar du suabea. Bai. Bueno, ja ikuste du ja kobertura ja... Ja gurtu da. Zu txokolata zale altxama ja. Ni bai, beti da nik. Bai, bueno. Uste du gehiengoanak garela txokolata zaleak, ez? Bai. Egi esan, bida. Ze itxure. Itxura txarra ez du, ez? Ez. Ondo nastu. Eta orain zer egiten zaizkie, arroza eta guztiak osorik sartu? Bai, noski. Ingo deuna da, oiek, honea sartu barren, ingo deuna txokolatea horrea bota. Kuenkota bota eta horrea botako edo, bale. Bersio ezberdin bat, bai? Ongi nastu beharko da, ez? Bai. Ondo nastu eta oso garrantzitsua da, behin ondo nastuta geho, zuetik atea eta txokolaten temperatura pixka jistea, bai? Eta bestela, hoi denak bihundu itegia. Horren kontu zibili behar da. Hoi da, azkenen gauzok temperatura altuk ez ditu aguantatzen, orduan, hoi oso temperatura altu baldin bauke,
hau bigundi goritzeke, o pipare bai, orduan ez dago grazika, ezkenen grazia dukana da, turroiak eta garaien krujiente hori onde dila. Hor gehien bat horratiken. Bueno, baina nik uste honek, temperatura altiken, neko. Itxura eta usaia, Bai, usaia, bai. Ja, apetitoa jartzen ez dut. Ja bai. Bueno. Askotan zerealekin ere gertatzen da, ez? Esne berotan bota, eta bigundu, kasu honetan zerealek izanik. Hoi da, berdin. Ejemploa oso ona jarri zu. Erresa, ez da, baina? Oso erresa, oraingoz behintzat oso erresa. Bueno. Etxeko txikienek ere laguntza pixka bat egiteko modukoa. Bai. Masa hau ditzen duen hau, 3 zatituko du, bale? Eta gutxo gora bera bakoitzan zenbat botatzen duzu kurriko artea, ala gehiago? Ez, gutxo gara, ingo deuna da zatitu, a ber. Bueno, behin ondo nastu ezkeo, eta botako diteu, bale? Bai. Zorresa da, Eta ondoren zer da, hau ere aurrekoa bezala, turre biguina bezala, temperatura ambiente honetan usteko? Oztu ingo dugu. Bai honek hotza aguantatzeula. Esan nahi dut, turroia, txokolatezko turroia, hotza nik uste agradabilegoa dela jateko. Biguina baldin badau, honek hotza ondo aguantatzeu. Esan nahi dut, temperatura 3-4 gradun kamaran ondo otea. Eta ezkenen hori da, eta gehien hain garrantzitsuna da, hau dena gero harmonionakin, nahi ingurun lehen esan duen bezala, gustora saboreatzea, garrantzitsuna hori da. Eta adibidez horrelako postre gozo batentzat, zuze edari jarriko zenuke? Kaba. Kaba hon bat? Bai, nahi kaba azkuza ez zait. Bai. Ondo joa, aizkenen gozoa danen, ja kabak egiten diguna da burbuja hoikin, eta hotza nola dan, abuare freskatu iteiu, eta berriz jartzei diu, berriz jateko gogokin. Esan nahi dut, berriz beste zati bat hartzeko gogokin, nahi bintza bait. Ba, ikusi duzuen bezala, ez dakit 10 minutu inguruan edo ordu orden inguruan, edo nork egiteko moduko azken burukoak egin ditugu. Alde bat ite, bai konpota, baita 3 turroi mota ezberdin ere. Ez da galestia, ez? Ez, noski, ez da galestia. Esan nahi, nire osagaiak errezi sarra, fruitu lehorroik ez dira galestik, eta kobertura ez da galestia, noski ez. Eta gaztetxonek ere... Edozein etxetan egiteko osagaia di, esan nahi dut. Garrunen. Beraz, badakizu, orain animatu, eta zuen familiko edo ingurukoentzat postrek egiten hasi. Erraza, azkarra eta merkea. Ba, eskerrik asko, zube, bai Javi eta bai Felix, eta hurrengo baten berriz ere etorriko gara, beste postre edo beste azken buruko edo beste menu baten bila. Nahi zuen gauzetako, hemen nongo gea. Mila esker zpei. Eskerrik asko. Venga. Azten olako itxura zuten Felix Belaunzaran eta Javi Ugaldek prestatutako postre horiek. Saioaren hasieran 2016 urteko lehenengo zatiaren errepaso egin dugu eta ondoren bigarren zatiari helduko diogu. Ikusi ezagun 2016 urteko udak eta udazkenak zer eman duen Tolosaldean. Azken finean gure helburua taldelanen elan itea ez, eta nahi tokatu zait kargu hau hartza, baina gure planteamendua da, kofradiaren bizipen prozesu hortan ez, jende gaztea barneratu eta elkarlanean aurrera ateatzea. Famili baten, ez dut esango parte izatea jutziko joten nik, netako beti izango dira familia, baina bai, ez dakit, nire denbora asko okupatzen zuen zerbaitei, agur esatea da. I know someone who could play the part, but it wouldn't be the same. No, it wouldn't be the same. No, it wouldn't be the same. No, it wouldn't be. Berez izan dutela, indonesiarrek beste batzuk bezala baita ere, baina, gaina izan da pixka bat, hau batez erabakitako zerbaitez. Jurre auzoa eta Araba etorbidea elkartzen duen zubi honi izena jarriko diogulako, eta gaur euskararen eguna izanik, euskararekin zerikusia duen izen bat jarriko diogu. Gabonetarako ohiturak asko dira, adibidez, helan aipatu den bezala janedanarena.
Baina horretaz gain kantuak ere oso ohikoak ditugu. Bai Gabon egunean, baita familia artean, bazkari edo afari osteko momentu horiek betetzeko ere erabiltzen dira. Gu orain ez gara kantuan hasiko, beraz, lasai egon zaitezte ez dutela kantatuko. Horretarako Tolosa kantariko lagunengana joan gara, beraiekin hizketalitxo bat egin dugu, bai ohiturei buruz eta eguberriei buruz, eta hainbat ikuspuntu ezberdin ere lortu ditugu. Aurrera bideo. Ni dauke rekordo oso politxe, garai batekoa. Gorna kantari hasi ginenen, ni neuzken 10 urte, orain dela 57 urte. Eta ni, barri oso txikiakoa naiz, Olarrendi aurrea, Albiztor aldea hasi, eta kurso hortatik Albiztoko mugaino, eta gero inguruko basarrik eta bidanak. Hoi da barri oso txikia ez da, Urkizuko mugarte. Eta gari hartan basarri zebiltze ginen, eta lehenengo ate ginenen, esan bezala 10 urte nituen, eta bila honete ginen, eta biokantari, goizen atea, 10 aldea hola, eta bazkaltzako etxea etortze ginen. Orain adibidez, auzo txikin jarritzen dute, talde handia ateratzen da, zaharrak, helduak eta umeak. Orain ume gutxi daude, barri auzo hortan, baina jarritzen dute baserriz baserri. Ni uste dut Urkizuraino igotzen dira. Karkata olaz? Hombre, igual ere bai, baina taldea ohitura dago, eta gero elkartean egiten dute hamaiketakoa, o zerbait prestatzen dute, gero, no sé si merien bazkari bat, o zerbait. Baina jarritzen dute ohitura horrekin. Herri txikitan tankerea. Uste herri txikitan eta segitzen dela olako gauzak egiten, eta nik beti kalekoa izan da, nik badet sensazioa, umek eta guainikan ateatzen dira, hasten dira eskolatik eta ateatzen ez, eta geho, 10-15 urte bitarte hortan segitzen dute etxez-etxe, baina nik iruditzen zaitena da, nik txikian itzanen gazte gehiago ateatzen ziela, eta guain ja ez diela ateatzen gazteak kantari. Ni akordatzen naiz etxeko balkoia atea eta nola maindire batekin kalean pasatzen ziren eta kantatzen zuen da etxetatik dirue botatzen genien, naiz eta Tolosa erdi bizi, eta hori ja ez da ikusten. Hori botatzen den nik faltan. Gu berriz hiruran otxura izaten zen, etzion atatzen gaizki ikusi jason goizien ateratzen baldin basa. Baskalondon atera behar zen. Bestela, gainea, behaldiko bronka izatea, baten bat intentatzen bazuen. Baskaldu eta zeituen orduan, denak. Altzun bezala, baina binaka, irunaka, eta hola, baina baskaldu arte etzan ateratzen. Eta taldiek ez, grupo gehiena, lau nola. Eta gero gaubien ateratzen zen, olentzaro, persona handi batzu, talde bat, bakarra. Eta hua bai biltzen zian, anotan da iruran, hola, etxez-etxe. Ni gogoan dagoetena Tolosan talde asko ateatzen ginen. Ni adibidez 2 laun ateatzen ginen da. Kantatu, ni uste gehiago egiten du lauen egiten da baino, helburu ere bazan, diru ibilketa haue. Baina ni uste gehiago kantatzen zela da. Bai, guainak gutxi, ikusten dira umeko adrila asko, baina gutxi die, pixkat zaintzen duenak ez, kantua bea. Ensaioak. Bai, ensaio pare bat, ez da askoz gehiago behar, ze kantuak denak bakizkigu, baina bakarren batzuk ikusten dira, ateatzen diala, bi nota kantatu eta jazta, taldein lehen mailen. Hori taldean ateratzen dira ere bai, talde txiki baina instrumentokin ateratzen dira, eta bestiak aldatu dira, ere bai, diferentea. Gu gare baten kantatzen genduen 14 kopla, 24. 24. Degu abendua, desio genduena, iritsi genduan, hola, 14, diferentek. Eta lehenengo batek kantatzen da guezan koplarie. Are kantatu eta gero beste gainentzeko errepikatu Ondo antolota, zen nuen, por libre izan oso zehazan, hoi. Eta gero, errepikatzen gendun dana, baina soinuekin da panderokin. Nik gogoan detena da, basarritako kontu horrekin, ni Tolosarra naiz, baina amadet gaztelukoa eta basarriarean deu. Eta nola urte baten jun ginen area, hango gazteluarrakin atea ginen izpata biok, eta oso desberdin gure idea zen, etxea junda dirua ematezala, eta txamponen bat ola, eta han berriz basarri batea junda gozaldu. Eta urrengo basarria junda, ia beste ateatzen zizuen da. Eta seko harrituta nola galitu ginen guk kalekoak izan da, eta basarrin ze diferente bizitze zuten hoi.
Orduan baserritan diru ematezun, diru edo isente. Bai, diru ere, bai. Garaietako diru isente, baina aparte, pikok eta intxa horrek eta mandarinak eta pastak eta dardo goxea da, bai, klaro. Jode, ja, egun guzti gatzen zinen, bazkalduta eta afalduta, igual, oseak. Baina nik kantukin, ez dakit, igual gaztexo gana izelako, baina nik kantutan ez dut aldeik nabaritu egia esan. Ez nik gutxi. Gu gibiltze ginen 8 bat kantu desberdinak eta oainea segitzeu. Nik utzea ez zaiela. Baina hori kopla horiek horreinak abesten alda. Kopla horiek jarritzen da abesten. Bai, baina atea jut interneten bidez Bai, baina horrein ni ez dut entzun horrein kalen hori. Ez duzi, ja galduta da. Galduta. Baina bozkatu bai jatea. Hirura berezitasun bat, olentzarokin atatzean nian, olentzaro egitesaska galderak eta olentzaro egiteitu erantzun. Bai. Eta emateu gurutze bat, eta gurutzian, makil bat, kruzatu bat, hola. Eta han emateitu arraia bat, gazta, zagar bat, eta bestia da, aharrautza. Eta orduan galdetzeo, bertzoz, bate galdetzizko, biru launen artian, nun harrapatuek olako, eta bestek erantzun niteio. Bai, hori da. Segitzea gondik horrekin. Hor, berezia dana da kantutan, nik uste dela Tolosan bandak jotzen duen kantu hori. Goazen hartzaia, goazen. Hori bai, hori egia da, oso politia da, eta nik uste Tolosarroi barrok pixkat mugitzen dizkigun kanta badala, eta hemendik kanpoa ez da hitzen. Baina hemendik kanpoa, inoiz esaten bilaboratzen jendeak ez du ezautzen. Bai, abeste ginen. Hoi, etortze ginean mendialdetikan, basarri batetikan, plazan jartzen zen jaiotza. Orduan, taldia zatorrenean, oain, oain da urte asko ez diala, oain da 20 urte, taldia zatorrenean, hoi abestuz jaizte ginen. Ni hoi kontatzen simbolismo eta ni Tolosan ez dut ezautu. Berba da hoi herritan, auzotan gehiago mantendua, kaleen, baino, kaleen ez dut olako ezautu. Beste modu baten bizitzea. Eta etxe batian hola kantatu eta, beste gauz bat izate zen, jakiten baginen baten bat hiltzala, galdetu iteinen, zen nahi dezu, kantatzia horrezatzia. Bai. Balin bat zen, 3-4 hilabete, o hiltzala baten bat etxi hartan, atia jo, etorritakoan zen nahi dezu, abestia o errezatzia. Eta segun zizatezun, alditezan. Eta beste kasu batzuk izaten ziren, atxu kantatzen da, ez zuela ez harrematen. Eta ordu ne beste abestia zizatezan. Erligio puntu hori gehiago mantendu da nonbait. Guren kasuna berdin, ez baserri batzuk, bazeuden gutxi ematezuenak, eta jagine izatzen da, baserri erretan ez di asko ematen da, amalo kopla kantatu berrin, 8-9. Festa guzti bezala asko aldatu, eguarrik festa guzti bezala. Leheno adibidez, inork etzun pentsatzen, baina faltzea juneskoz, gau hartan ateratziz, baina falduta. Denak etxien gelditzez. Gabonetan, baina orai. Ziaro kanbiatu da. Gero agazitzan urte zarreunian, abaldorondean ateratzen, oain eguarritan bai. Eta eguarritako afari egitea, elkarteta eta juten, sentidu hortan asko kanbiatu. Ez da gure kasuan, zelen hori esan dut gu basarrin izaten geha eguarritan, eta aukera hori badauk, baina karo, gaur egun kalean bizidan familio batentzat, familio osoa biltzea etxe txiki baten, zaila da, eta orduan elkarteak aukera hori ematen dut, eta egia da, elkartetan geho eta jende gehiago biltzen dela eguarritan. Eta karo, etxetik kanpo alema zaude. Izan du, gure adibidez hori sentitu da, pausa ematea etxetik kanpo ateratzen, gero asko zeroso bada duik. Hoi esan duzuna, gauen atatzea, ez da pentsatu dut nigo gogan dauke, aurrenekoak adien ikusen ditune plaza zarren. Hoi kanpotarra di ez. Kasi pekatu bat bezala. Baina dena itxita zegoen lehen, Gabonetan, beti dena itxita. Orain restaurante irikita dago, hotela, diferente aldatu da, asuntua, eta jende asko juten da kanpoan oporretan. Bai, hori bai. Enaiz, agian nire kasua nahiko berezia da, zen nire adineko jende gehiena ateratzen da, eta ni ez. Baina gogoan dut pixka bat nola izan zen 24 gauean, Gabon gauean, ateratzen hasteko prozesua. Kuadrilla bat hasi zen esaten, guk gaur gauean atein behar dugu.
Eta gogoan dut gainera ze kuadrilla zen, eta eta beste eke bai, eta 2-3 kuadrillak urte batean esan zuen, batea behar duguk. Eta, aik atea zien, eta konsegituko zuen launa zuelako tabernan bat irikitzea, eta hola hasi zen. Da, geho urrungo urten, beste 2 kuadrilla ere baita. Pixkana nikoi bizitu dut, nola gabon gauean, urtezarrekoa ez urtezarrekoa beti ez autu dut nik. Baina gabon gauekoa azkeneko 10 bat urtetako kontu da, Tolosan behintzat. Bai, inguruko herritarre. Leku gehienetan horrela izan da. Bai, hola gogoan ditut gainea, bai. Eta ateratzen dira afalduta gero? Afalduta gero, bai. Nik itzeinetan jendeakin, badia herri batzuk Euskal Herrin, errege dezperako jaia ezaguna bezala duenak, eta Tolosa da Bergaran zan beste bat, eta Tolosan errege dezpera hori bai ezautu dut beti ateatzen. Eta bai, kuadrillako afaria egiten da, eta lagun izkutua, eta holako gauzak, eta... Bai. Azen olako maila daukaten Tolosa kantariko gure lagunek. Hilabetero, azken larun batean, Tolosan abesteko elkartzen dira, eta ekintza honek jende asko biltzen du. Baina kontuak alde batera utzi, eta saioa agurtzeko une ere iritsi zaigu. Mila esker guztioi, bai gaur, eta bai urte guztian zehar, horratzean egon izanagatik. Horixe, eta saioa Tolosa kantariko gure lagunekin agurtuko dugu. Egu berri zoriontsuak eta urte berri on! Joder. Venga ya. Venga ya, tío, osea... Utzi deskolgatuta. Kanaleko lantaldea, familia, gure egongelan elkartu gara, urteari amaiera emateko. Ensaioa dago, ez? Eske... Jode, hola, iala, hostia! Parren neon, eske, deskojonatzen nahi nintzen. Bitxerra da, dia? Bakit!
bale. Jo, eske hola ezin da. Esto, serio. Tiene una razón. Saltando. Gu bakarrukan eskateraz play ditzen genuen. Ai, ama. Itxoin. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.